San Juaneta gertatutakoaren harira, bai? Bi gauza gureko nago esatia. Bat, lehenengo, adierazpen askatasunaren kontrako jarrera gaitzesuna ditudala. Pentsetak herritarrak eskubidea daukagula esateko eta adierazteko errespetuz, gure konfekzio politikoa eta gure ideologia, ezta? Batez ere jaixetan. Jaixak jaigiruen eta elkarbizitza baten eta batez ere San Juanetan, pentsetak niri pertsonalki adierazpen ezberdinak herrixenak erabiliela, bai modu baten, bai gaizkien, pantuka edo pankartakin edo gure. Bigarrenik gure korreuke esan, jarrera batzuk eta konkretuki zindu batziraten jarreria etxatela bat ondo pentsau, udaltza ingo bat dultzatu egoen nien, pankarta bat ingo egoen nien, eta botila bat apurtu egoen nien plazan San Juanetan. Etxat ondo pentsetan, jende pilo bat egoenan, uniare basazen eta jarreria esan egokisa izan. Esan izan egokisa. Ez da onarra bisa jarrera hori, eta gutxeo ordezkari publiko batean. Ulertu nahike, dano bizak izagarela, eta gure horretik atara daikela hainbat egitatek, ez? Hori ulertu nahike. Baina ezin dioten agartu gero da, eroskaten hau dutentzetan da, jarrera hori zuritzea aldera, prentzan ateratzea esanez, hori ez zara gertatu, tergiversau gertatu zana, esan azkenien errudunak beste batzuk ziena, txosna batzuk digarala, parkartara hostien zauzen beste batzuk, eta hori pentsetak asko azarretu nintzen, pertsona bezala, etxaten bat ondo pentsau, eta horregatik etorri naso hori adekazten. Gustatuko jaten jakitzia edozein pertsonak ni. Udaltzen bat bultzatuko banu, eta jarrera hori izango banu, eta kristala rapuntuko banu, eta farma nintza, arroitxu gari, izunak izatiko batekiko neuken, edo ekaite izan bukatuko noen. Ero, pankartia, LGTBI izen bazan, berdina izan gozan jarreria. Hori izan gozan, eta hori da, hori nazen azate. Beste ibai, eskerrik asko.